Ni unibertsitatean nago, baina aurten hainbat zalantza izan ditut, Googleko irakaslei laguntza eskatu diet eta haiei esker zalantzak argitu dizkidate. Bai, harritu ninduten, esate baterako, irakasleek ikasleenganako zuten gertutasunak, ikasle bakoitzari egite zuten jarraipena. Frantsesa derrigorrezkoa zela esan ziatenen kriston beldurra sartu zitzaidan, zen ni laugarren mailan ez dut frantsesai, baina gero irakaslearekin kriston giroa sortu genuen eta nire ikasgai gustuko izan zen. Argi neukan, albaiteritza ikasi nahi nola. Baina ez nekien ze unibertsitatera joan, hartuko ninduten eta mila zalantza. Baina alde horretatik irakasleen laguntza eskertzeko izan zen, beti horreon baizien laguntzeko prest eta gomendioak emanez, eta azken baten erakutsi ziatena zen gauzak lasaia hartuz pazientia zalan asko eginez, ez da hola lortzik ez da honi. Googleri esker selektibitateko azterketak ondo prestatutak eraman genituen, eta orokorrean bakoitzak behar zuen nota atera zuen. Gehien harritu zidana zen irakasle gaztea ziala eta gero WhatsAppeko taldek iten genitula zalantzak argitzen. Irakasleekin dauzkegun harremanak heldutasun puntu bat ematen digutelako eta askatasun gehiago ematen digutelako. Ikasbidaia antolatu genuen eta egia esan esperientzia ikaragarria izan zen. Garren mailan neonen robotika ikastaro baten laguntzaile izateko Google konfiantza utzi zuen negan eta horri esker ikusi non magisteritza ikasi nahi nula. Naiztan ere lagun guztik eskola berdinen jarraitu zuten ikasten, nik Googlea erabaki non etortzea, ze iruditzen zitzaidan aukera honak ematen zituztela. Horrez nintzen hemen ikastera, niretzako bideoikoena zelako lasaietik Googlera etortzea. Lehenengo batxilergoa estatu batuetan egin nuen eta integrazioa hemen oso ona izan da, irakaslegoa oso jatorra izan da eta ez dut arazorik izan. Eta eskolatik gehien gustatu zaidana eskaintzen dituen baliabideak eta instalakuntzak dira. Azken batean, Google Baiarako erreferente teknologikoa da, eta honek asko laguntzen digu gure ikasketan zehar. Laboratorio bat jarri zuten, eta egia esan pila praktika egin genituen. Zuen praktikek asko lagundu duten ere etorkizuna bideratzen, eta gogoratzen nahi zain genuela praktika bat, bihotzak, bihurtzukuna eta bihotzak iruditzeko. Unibertsitatean egiten ari garen proiektu batean, tornoa eta 3D inpresorak erabiltzeko arduraduna izan naiz, guren izandako baliabideei esker, hauek erabiltzen zekien pertsona bakarrenetarikoa izan naizelako. Nire esperientzia bizitzan da gero, nire ahizpari ona etortzea gomendatu nion dudarik gabe. Nire ahizparen esperientzia ikusi ondoren ziur nengoen Googlera etorriko nintzela, eta orain urte terdi ondoren Google berriro aukeratuko nuke. Faktore bat gertutasuna izan zen. Arratsaldetan entrenamenduak eta eskolaz kanpoko ekintzak ditudanez, etxetik hain gertu egoteak lasaitasuna ematen dit. Arrazoiak gehien bat izan zen gertutasuna batez ere distantziakiko, azkenen lo gehiago egiteko goitzetan, eta gero arratsaldetan ere entrenamendutako eta denbora gehiago izateko. Animatu zaitezte eta etorri honean.